gizonean daramadan jantxiak ez dizu nire agosteko baimenik ematen. Zure eskubide bera dut. Eta guk. Eta guk. Nik zuk bezala dantza egiteko. Baita gogoak ematen dizun moduan. Sartu egiteko ere. Lagundu beharrez baduzu. Ez egin enbarazu. Ausarta naiz etxerako bidean. Baina ez nuke ausardiarik behar izan naiz. Goizeko more berarekin. Heldu nahi dut gauean nire etxera.